Badatoz, aratuzteak eta aurten ekimenak martxoaren batean, barikuan hasiko dira Bermeon eta martxoaren 10 arte jarduera ezberdinak izango dituzte herria berriro ere kolorez eta mozorroz betetzeko. Egitarauari dagokionez, martxoaren batean, barikuan hasiko da Zilipurdi taldeak eskainiko duen gaur jaia umeentzako erromeriarekin Bermeoko kafe antxokian arratsaldeko 6etan. Umeek mozorrotuta dantza egiteko eta gozatzeko aukera izango dute ikuskizun honetan. Sarrera 4 eurokoa izango da eta salgai dago Gizarte eta Kultura Etxean, BBKko Orotolako kutsazainetan eta kutxabank.es webgunean. Egun bat beranduago, martxoaren 2an, zapatuan Alkartasuna dantza taldeak eta bermeotarrak fanfarreak antolatuta lantzeko inauteriak ospatuko dira 12:30 aurrera. Ja urtiti ez, lantzeko inauterize antzestuten dune aratuztitan. Lantzeko inauterize lantz dakizu moduen Nafarroko herri txikitsu eta niku ospetsuti ez bertako inauterizek. Eta bu oso gustora hitze oten gara inauterize hau antzestuten. Honek inauterizeetakoz hainbet pertsonai, siripot potolue, saldikue, alkatie, abadie, eta gero baselanez dako personai maltsurbet dala mielotxin, da azkan ningoko momentu maitzen du apurtzetu epaitu eta erreitzen da. Gauzie da, honek pertsonai guztizek erritzi zehar erutie, eta komitibe handi baten duez, gudauen jente guztizek, umiek, nagusizek edo igiritze daude, ialdizek, gudauenak etorri, dantza bat bakarrik itzen da oso erreza da, eta aurikuz dantzan, herri guztitzik, kale jiritan, hasten gara 12 erdizetan kulturetxien, segidun guez Bermeoko Sarren egoitzara, residentzire, anintzen du dantzalditzu bet. Momentu guztizen guez Bermeotarrak fanfarrez egaz lagundute, eureri esker oso giro musikal hona okingu eta oso alaiz izaten da. Handikia bajatuko gara aldezarrera eta maitzuten du ordu bat eta ardizek, ordu bizek ingiruen, apurtzuete, depende zelan guztian, intxoa edo geldirotxua edo zenba jente gauzen, lameran. Lameran itzen du azken dantza bat, antzen da antzestu epaiketi edo, eta ana maitzuten du danok batera. Gudauenak etorri, bakarritako marroz jaztie eta apurtzu eta erropa koloredunek, edo zelan, apurtzu belako dauelez, eta gogu ondo pasateko. Hori baino ez da gure aldetik aratuztik giruen sartueteko ekitaldiz. Koro Rociero maikak ere egun horretan, martxoaren 2an, 11 kaldera, Bermeoko Santi Espiritu udalzarren egoitzan dantza eta abestu egingo du eta ondoren Bermeoko kaleak alaituko ditu kale jiran. Martxoaren 3an, Domekan, ohitura den moduan, musikarekin eta tostada txapelketarekin giro polita izango da Goiko plazan, Aitz Nagusize auzo elkarteak antolatutako ekimenari esker. Ametik itzen dut apurbete eskarize jente animeteko, betiko itzuli dalako, da apurtzu beba galdu itzen da, gaztiek igual ez dakizelako, amomak eta injauilako beti itxe, ametik apurtzu beta ulako deialdize, etxeko anime gaztiepe, etxen du ademaz bertan lela haulako ikastaro modotxu bat elez eitzen du, txakitzeko zelan eitzen da. Eta bueno, oizkutizela eta aizeskuek eta oizkutizela. Modalidea dibideuzela da, saritxu epe goten da beti alegrateko jenti. Noiz entrega biditozta da zer duten? Amabizek amabitxardizetan, gitxi gora bera. Gero sari banak eta esaten da ordu bat eta erdizetan. Emoten du hauri epetxu amabizartea, porque batzuk usaten daui bero-bero karri, beste batzuk igual batzu hien portaten. Ordu erdi, adina hau badatoz beste hau arazori, ez da problemarik. Ikastarue, da gero txapelketi tostada. Bai, ikastaru imintzu mazkena da, hori jenti itzeko, guk ez dakidu zenbat esaten dizen, neurrizek eta, engu bertan ikastaro txikitsu eta ikasingo zuia, puntu eta listo. Momentu nitzen da gana. Bai. Da zer gehiago ingo zu, aparte de tostada txapelketi, Bertan Domekan bebaien guk itzen du antolatu bigarren eskuko azoka. Eta bertan egunin egongo da bebai Goiko plazan, apurtzu bete moteko bizitzasun edo bizitza aldezarreri. Da egongo da bertan goizeko 10 eurek antolatuten dauginak egongo diz bertan maizek eta gauze preparaten da hori 10-tatik 4 arte. Ambiente txumoteko, esaten dana.
Aldezarreri eta Goiko plazari. Martxoaren lauan, astelenean, Demiku jubilatuen elkartearen lokalean, arratsaldeko 6etan mozorro eta tostada txapelketa ospatuko da. Da apurtzu bet, da ba jentie, edadeko jentie, edade bateko jentie, ba eze galduteko atxineko ez dago galduten. Klaru dago, danak etorten di, bai tostadan txapelketara eta bai mozorroen txapelketara, bizetera etorten di, danak ez, bai geizenak. Dorduen da apurtzu bet auri, manteniduteko auri ilusino zeo zertzu edadeko jentien txako. Orduen, eitzen du atzaldien txapelketie, tostadana eta mozorroena. Bertan tostadak itzen di, 6etan pentsatzen dut esan dut, 6etan, eta gero itzen da, premizuen banaketie. Eta baitze mozorroena. Mozorroena, eitzen da horret. Da gero, tarte bitxartien, eitzen da, atxaldeko askari bat, merizandatxue, eurentzako eitzen da. Da posiko goten die. Martxoaren 5ean, aratuzten martitxena ospatuko da Bermeon. Aurten, 11etan emango zaio hasiera ekimenei, izan ere, ordu horretatik aurrera, herriko 3 ikastetxetako umeek mozorrotuta kalejirak egingo dituzte Bermeoko kaleetan zehar. Ia, aurten, nonok lagundute madozko, egualdizegaz, da, bueno, 11etan urtengo daude ikastetxe guztizetako umiek kale mozorrotute, kantaten, jantzan, eta bar. Dinote gualdizena, ja urte batzuti ez, ezin esan da baina urten, eurizekin jozkute. Bai, bueno, aurten, honea zetzuriaz ni pentsan, eta aguentako eskule, ez da? Ordur hartien behintzet. Eta, bueno, umiek urtengo daude, 3 ikastetxitakue, goizeko 11etako, bakotxak beran ruti segiduko dau, kale guztietatik, Bermeoko kale guztizek alaituten euren jantzizekaz eta euren kantakaz da euren jantzakaz. Gero, 12etan, Errosapeko martxako neskape, urtengo daude, kalerik kale, euren musikekaz da, euren alaitasunegaz da, euren disfrazakaz da, betikulez, ez duten duze urteten da bakotzien zelako ambientie organizeten da kalien, da, baratuztitan, ez desango bitxi hau. Orduen, horrepe okinguz kaletik eguerditzen 12etatik aurrera. Eta, bebai okingu eguerditzen aparte de Errosapeko martzie, okingu fanfarri bepe bai. Kalerik kale, herri guztitzik eta ambienti emoteko herrizeri. Gero, bebai daku, 18. tabernan mozorro txapelketie. Hau be, urtero itzen dan gauze bata, tabernak disfraza daitze zen, eta giru emon herrizeri horreaz be. Hau, nik animeitzen dutaz betikulez tabernak mozorrotuten, seganera gero mozorrotuten dizena jentie euretera zuten dara, bestitara baino gehiago. Osea, apurtzu bete hortik mandatipe ikusin bide. Badakigu biharra emoten dauena, eta horre gauze guztizek, bai, apunteko da gudauena, betikulez, eta zera. Izena emoteko tabernan txapelketara esango da bizperar hartin. Martxuek laurartien esango da izena emoteko epie. Eta gero bertan martitzen nien, epai maizet zungo da izen emon dauien tabernatara eitzen ikusten danak eta puntueten, eta ia eguerdireko bazakingo da nordan edo nortzut izen aurtengo txapeldunek. Orduen, ni pentsaten dut, zai asko dauzela, egun askotan dauzela zaizek, eta ez dela egun bateko gauzie. Tabernia paindutie, balizotxo, urrengoko aste guztireko, eta
ambienti emoteko herrizeri. Orduen, animeitzen dutaz, tabernarizek, jantzi deizila tabernak. Eta, bueno, eguerditzen hori giro guztiz egon da, arratsaldien, ongo da, lameran, FM dantzaldize, lauretan hasitze, iuntzeko 8 artien. Orduen, horbe, espadan, nonok eguerditzen ezin esan badau, biharrin ondalako edo, atzaldin iuntzien, dako barriro, erie horri biltzeko. Bai umiek, bai nagozizek, eta bai hori danantzako zera da. Aratuzte martitzenean ez dira bukatzen Bermeoko aratuzteak. Izan ere, martxoaren 9 zapatuan, jai hauek ospatzen jarretuko dute bermeotarrek. Txosna batzordeak antolatuta 11etan hasiko da eskontza handize ekimena. Txosna batzordik antolatu dauze bertarako martxoak 9 zapatorako gauzetxuek eta asko lekidiz goizeko 11etan aldian homozorrotute duzenak matadero zarrien batuko diez eta bertatik asko da kale jirie eta trikitize bategaz jungo diz San Migueleko eskiera terarte. Gero portu zarran itxosokuk batungo diez eta kale jirie ingo dauie batuka digaz bebai San Migueleko eskiera terarte. Eta ordu bat atarako edo más o menos, San Migueleko eskieratan danak batun eta kalejirik segiko dau goiko plazara. Bertan goiko plazan, eskontzara gonbidatute dauzen danantzako, pizkola bize egongo da kabizen. Eta ja ordu biztan, antzerki bete egongo da bertan, siglutako eskontzie. Eta bueno, tematike honetan onjarritu gara, aurtengo aratuztitako hori ospatuteko. Eta ordubizek eta laurdenatarako programata dauz ekintze batzuk aldianuen eta itxosokun arteko desafizuk dizelata eta bertan lehiatuteko ekintzek egongo diez, herri kirolak eta alako gauzek. Iruterdiztan kale jira bateratu goiko plazatik bajako da frontoire eta lauretan esango da herri baskarize. Bosterdiztan baskari hostien bertsolerizek egongo diez, eta zazpitan rapjan mikro irekia egongo da raperuen kontzertuk esango diez. Eta, bueno, gero, hori, amaitzuk eran da hori, romeriz esango lekide. Eta lo único baskarireko entradak eta hori lortuteko, otsaiak 28 eguenan, hori, entraon salmenti egongo da kabizen, atzaldiko zazpitarik 8. Era berean, Portuko Sorgine kultur elkarteak antolatuta portuan aratuzte jaiarekin gozatzeko aukera izango dute bertaratutako guztiek arratsaldeko 8 gaueko 10 arte. 8 arte, gaueko 10 arte ongo da, zer da, elektrotxaranga. Da guk emongu, gero, tike batzuk, da ongo di sorteuek eta sosketak, eta gauzu politze zango da, gauien. Elektrotxaranga, animeten dut, danai etorteko, zantzitxe, mozorrotute, horrek eskondu izenak eta horre danak, geurein etorteko, da geuko mongo txagule eta premizuk onako dizela. Horre danak, eskondu barriz eri emongo txagu, emongo txagu txampantxue eta emongo txagu gauzek. Azizke animeten dut, portora etorteko, premizo honak, sorpresa dakuz, portuen. Bale? Zelakuek. Dirozunek, bizango daue zera juteko, viejan juteko. Tailandiara eta juten dizele zoin. Bizango daue, zikera oso zertxu erosteko. Guk emongo txagu dirotxue. Vieja de novio zera, juteko. Bueno, aia atentzatzu, jonke zera. Atzinen jute zan dizen, zerara, belbora, begoinara. Zu ezungo zari, dirotxua ezungo zari, begoinara, da gero kasko biego azuteko bilbora, aia atentzu. Ostean, gaueko 9:30 aurrera, Bermeoko kafean txokian, 80s Party jaialdiaren 9. edizioa ospatuko da. Spookyferia Productions taldeak antolatutako jaialdiaren edizionetan 80. hamarkadako doinuak izango dira nagusi. Aurten geure formato klasikora montako gara. Se pasan urtien Bon Jovi on zien, aurten oztabe Anjoliko Berez datoz lagun batzukaz.
neube ez dakitz nortzuk esango izen horrek lagunek, hori sorpresi da. Eta, bueno, hori, gero portuko ambientetik gora etorteko gitxik gonbidapena luzatuten dut, ezta, jole laro gehiagaren amarkadako klasikoak entzuten. Honekan Holy Covers, kanta heavy metaleruek edo ingo daue, eta gero ongo da Dizzy Data, oza, ni neu, musiki mitzen, betiko moduen, eta hori, sarrerak salgai dauz kafentxok izen, eta luman, 7 euro horretizez, eta 8 ien. Bestalde, Domekan martxoaren 10ean salsa kubana kantoratuta, Aratuzte salsa jaia izango da batxokian 6-etatik 10etara. Sarrera doan izango da eta mozorro honen txako sariak egongo dira.